Ipuin honek esan nahi du gizon gaizto askotako eta indartsuak bilatzen dituztela beren gisako lagunak, eta egin kalte asko argal, hoben gaineko eta hitz eginaz gaizkiago irtengo dutenetan. Laga hoi dituztela larru hutsean eta gorrian berak ederki janzteko. Hobe dela auzirik hartu gabe lehenengotik eskatzen diotena ematea, geroenean kostu guztiekin ematea baino. Ardiak eraman balu aurrera auzia beste agintari nagusiago batengana, ez ziren bere ile gutziekin baketuko bere txaiak. Haragizaleak izanik, eramango zuten mamia bera, ile eta guzti. Ikasi behar da ipuin honekin ebakitzen auziak mugoinez, beranduagora laga gabe. Hobeda behar orduan eskuatz bat ebaki, gero eskutur guztia baino. Auzizalea etxe ondatzailea.